Hirugarren unitatea. Merkatu ikerketa. Edozein enpresaren funtsezko alderdietako bat da eskaintzen duen produktua edo zerbitzua, nori zuzendu erabakitzea. Beste enpresa batzuk edo norbanakoak izan daitezke. Horretarako, merkatuaren segmentazioa egitea beharrezkoa da. Gure negoziorako garrantzitsuenak direla uste dugun bezeroak aukeratuz. Mundu guztiak zure produktua edo zerbitzua eros dezakeen arren, mundu guztia ez delako zure bezeroa. Horrek esan nahi du, bezeroak direla, zure proposamena edo zerbitzua eskaintzeko modu proaktiboan zuzenduko zaizkizun pertsonak edo enpresak. Merkatua segmentatu dezakezu honako irizpide hauen arabera. Geografikoak, biztanleriaren tamaina, klima, nazionalitatea, demografikoak, adina, generoa, lanbidea, psikografikoak, maila ekonomikoa, nortasuna, bizimodua, konduktalak, erabileraren onura, erabileraren maiztasuna, markaren pertsepzioa. Lan hau errazteko, honako galdera hauek egin ditzakezu, erantzuna aurkitzen laguntzeko. Nor da nire bezeroa? Zure bezeroak beste enpresa batzuk baldin badira, galdetu zeure buruari. Zein sektoretan egiten dute lan? Zenbat fakturatzen dute? Zein tamaina dute? Zein da haien enpresa kultura? Zein dira enpresak jarraitzen dituen enpresa balioak? Ze maiztasunekin eskuratzen ditu horrelako produktuak edo zerbitzuak? Partikularrak badira, galdetu zeure buruari. Zein adin dute? Zein da erosteko ahalmena? Zein da beren bizimodua? Zeintzuk dira beren interesak eta gustuak? Zein onura bilatzen ditu produktuak edo zerbitzuak eskuratzean? Arrazionala da? Oldarkorra? Gomendioetan oinarritzen da? Zenbateko garrantzia ematen dio markari? Merkatuaren segmentazio egokia egiteak lagunduko dizu gero merkatu azterketa bat egiten, pertsona enpresa horiei buruz, ahalik eta informazio gehien biltzeko eta erabaki hauek hartu ahal izatea. Ze prezio jarri nire produktu edota zerbitzuei, non banatu, nola ezagutarazi, ekin lanari!